Kaixo irakasle, bideo tutorial honetan ikusiko dugu nola egin iruzkinak tareetan, Classroomeko tareetan. Hau da, nola zuzendu Classroomeko tareak. Hemen tarea bat egina daukagu. Da, hau. Eta ikasle honek ja egin du. Bi eranzkin daude. Irekitzen badugu tarea, dokumentu bat eta argazki bat. Dokumentuetan iruzkinak egitea oso erraza da, ezta? Hau guztiok dakigu. Hautatzen dugu azpimarratu nahi dugun hitza, eta hemen iruzkinetan iruzkin bat egiten diogu. Bale, nola egin iruzkinak irudietan? Ireki irudia, jarri zagua nahi duzun lekuan, eta markatu gune hori. Eta lehen bezala iruzkin du. Ikusi duzu, ezta? Markatu eta egin iruzkina. Iruzkinak, hau da, zuzenketa egina dago bai dokumentuan, baita irudian. Itzultzen diogu lana. Eta orain ikusiko dugu nola ikusten duen ikasleak. Ikasleak irekitzen du Classroom, irekitzen du tarea, eta iruzkinak ikusteko hemen daude dokumentuaren iruzkinak, eta irudia irekitzen badu, ez dira ikusten irudiaren iruzkinak. Zergatik ez? Oraindik Classroomek ez digu ematen aukera hori. Gaizki dago, baina oraindik ez du egiten. Beraz, begira. Topatu behar du irudi hori Driven. Classroomek sortu du karpeta bat Driven. Eta gelako izenarekin badauka karpeta bat. Hemen dago bere irudia. Hemendik, Drivetik irekitzen badu irudia, hemen bai Driven agertzen dira iruzkinak. Baina horrela nahasgarria da, baietz. Beste modu bat dago, beraz, esan ikasleei egiteko horrela. Hemen dago tarea, hemen dago irudia, ireki irudia, lehen esan dugun bezala, hemen ez daude iruzkinak, baina hiru puntutxoetan klikatzen baduten, eta beste leiho batean irekitzen baduten, hemen bai agertzen dira iruzkinak. Esan ikasleei edo bidali bideo hau. Eskerrik asko, agur!